Bueno, esan bezala, Iban Igartua Ugarte, Euskal Herriko Unibertsitateko katedraduna da, ongi etorria izan zaiteztela gure batzordera, eta zuzenean emango dizut hitza agerraldia egin zen ezan. Hementxe, oso ondo, bale, mila esker. Bueno, egun on guztioi, badakit denbora mugatua dugula, ez, saio honetan, eta horregatik, bueno, alik eta modu zuzen eta zehatzenean heldu nahi izan diot gaiari. Bueno, nire ikuspegia daukadan tarte honetan zuen ganatzeko, zuekin partekatzeko. Bueno, lehenik eta behin, esan beharra dut, agerraldi hau eta beste hainbat bultzatu duten araudi aldaketarako proposamenek eta bi egin dira, oker ez banago, harridura handi xamarra eragin didatela. Okrez banaiz, enplegu publikorako sarbidea arautzen duten azken lege dekretuak 2022 eta 2024koa dira, alegia duela 3 urte eta iaz izan ziren adostuak, ezta. Ikuspegi orokor batetik Euskal Autonomia Erkidegoaren egoera soziolinguistikoa, eta ni, hizkuntzalean naiz, eta mutur horretara joko dut hainbat puntutan, egoera soziolinguistikoa abia puntu hartuta ez dakit, eta iasan ezin dut oso ondo imaginatu, zer nolako aldaketa gertatu diren araubidearen moldapen hauen ustezko beharra motibatzeko. Har dezagun, adibide modura, azken urteetako edo mende laurdeneko bilakaera, inkesta soziolinguistikoetan islatzen den moduan. Eta azkena, 7. dakizuen bezala, 21 egin, eta haren emaitzak 2023an eman ziren argitara, ez? 2011tik 2021era arte esaterako elebidunen, esan dezagun, zuzenen euskaldunen portzentajeak 4% egin du gora 16 urte edo gehiagoko biztanlerian. Eta esango nuke aurrerapen esanguratsu dela, aurrerapen handia dela. Azkenean, 26ra iristeraino. 2001etik, hau da, azken 25 urte hauetan, ona, iguera 7 puntuko izan da, gutxi gora bera, eta beti ere iturri beraren arabera, hau da, inkesta soziolinguistikoen datuen arabera. Hori, euskararen jakintzari dagokionez, erabilerari erreparatzen badiogu, azken urtetan portzentajea ez da 18-20tik askorik muitu. Egia da, azken datuetan 21,9 aipatzen dela, ia 22, baina, estatistikaren pixate gora berak ezagututa hori ez da berez oso esanguratsua, ez. Gero gaina, kale neurketen emaitzak oraindik apalagoa dira, arrazoi ezberdinak egon daitezke, jakina horren atzean, baina ezin daukatu hori, gaur egungo gure errealitate dela eta hizkuntzaren alorrean, aldaketak ez direla egun batetik bestera gertatzen. Oinarrizko hizkuntzan, oinarrizko hizkuntza sisteman D eta B eredua dira nagusi gaur egun, mundu guztiarekin bezala, eta ia bakarrak zenbait kasutan. Horrek esan nahi du, euskarak pixu esanguratsua duela eskoletan, baita hezkuntza sistemaren maila ezberdinetan ere. Ni Euskal Herriko Unibertsitatetik nator, eta gurean, adibidez, aurten ikasleen 56 eskatu du ikasturte honetan beren ikasketak euskaraz egitea. Ikasturte honetatik aurrea, bere ibilbide guztia euskaraz egitea. Besteri da zer nolako euskara maila duten ikasle horietako batzuek behintzat, ez? Baina akabuan, erabilerak, badakigu ez du, jakintzaren igoera horren emaitzak zuzenean islatzen edo jasotzen. Jende asko arrazoi ezberdinengatik gaztelaniara jotzen du bere eguneroko harreman pertsonal eta profesionaletan. Edo nola ere ez du ematen 2022tik edo 2024tik ona halako jauzirik edo iraultzari gertatu denik EAeko hizkuntza egoeran. Eta hala eta guztiz, antzanez 2022ako edo 2024ako balio zuen araudiak orain ez omen du balio. Netzat hori benetan deigarria da zerbete esaterren. Administrazioaren zereginetan sartzen da nik uste gizartearen realitateari erantzun egokia ematea, edo behintzat, ematen saiatzea. Horretarako noski, realitatea ahalik eta onkien aztertu behar du, administrazioa berak, diagnosi horretatik, erotorru litezken erabakietan gero asmatu ahal izateko. Eztabaidatzen ari diren, aurkeztu diren lege eta dekretu proposamenetan lanpostu publiko bat lortzeko baldintzak izan dira, izpide nagusi edo ia bakarra, ez?
Alde batetik, gaur egun indarrean dagoen irizpide soziolinguistiko bat alboratu nahi da, euskararen ezagutza tokian tokiko euskararen indizearekin lotzen duena, hain zuzen, eta bestetik, euskararen jakintza edozein lekutan, edo edozein funtziotarako derrigorrezko bihurtu nahi da, tarte bat utziz, salbuespen batzuk, ongi oinarritutako salbuespenak, bakarrik, printzipioz, onartu alizateko ala badagokio. Bete beharreko indize soziolinguistikoen irizpidea, nik dakidala bintzat, adostasunezko tresna bat izan da azken urte eta hamarkadetan administrazioaren eginkizunak arrazoitu eta proportzionalean zedarritzeko. 82ko euskararen normalizazio legearen eta euskara 21 bezalako goeta prozesuen espirituarekin bat datorren irizpidea da. Babes legalaz gain, esan izan da euskarak edo hobeki herritar euskaldunek, ez? Hizkuntza bainoago gizaki ez ari garelako gehien bat. Beste bi euskarri edo bultzada beharko dituztela aurrera egingo badute. Gizartean atxikimendua alde batetik eta hizkuntza politikan har daitezken neurrien gradualtasuna edo proportzionalitatea bestetik. Bigarrena, egia esan lehen bizikoarekin lotuta dagoela esan daiteke, gizartearen atxikimendua lortu, edatu eta mantentzeko euskararen aldeko neurriek zentzuzkoak neurtuak izan behar dute, mailakatuak eta proportzionalak alegia. Ez da esan beharrik, hizkuntzen aldetik ere Euskal Autonomia Erkidegoa anitza dela, plurala oso, Laguardiak ez du zerikusirik ataunekin edo Barakaldok Hondarribiarekin. Egoera guztiz ezberdina dira, guztiok dakigun bezala. Euskaldunen portzentajea zenbait lekutan 100%era irits daiteke, eta beste zenbaitetan aldiz ez da 5% ere. Errealitate hori ezin da ahaztu edo alde batera utzi, garrantzi gutxiko zerbait balitz bezala. Administrazioak nire ustez badu beste eginkizun bat, zerbitzatzen duen gizartearekiko ahalik eta justuen, ahalik eta bidezkoen izan beharra dauka. Administrazioa herritarren zerbitzura dago, hori errepikatzen da askotan bintzat, eta herritarren zergi esker funtzionatzen du. Tokian tokiko errealitateari modu ahalik eta egokienean erantzuteko, egoera soziolinguistikoa aintzat hartu behar du ezinbestean. Adierazle edo indize soziolinguistikoak erabiltzeari uko egiten badio, haien ordez, zein da, baldintza justu, bidezko eta proportzionalak bermatzeko proposatu nahi den tresna. Nork bere esparruan nahi duen egiteko proposamenak, litzateke, seguru aski hori bermatuko luken zerbait. Ez da baidatu liteke noski, indize edo adierazle soziolinguistikoak kalkulatzeko erabili izan den formularen egokitasuna, batzuek pentsa dezakete akaso beharrezkoak liratekenak baino portzentaje apalagoa txikiagoak ezartzen dituela, baina kontrakorik pentsatuko duen ere izango da, seguru asko. Baina kontu nagusia da, horiek gutxieneko adostasun bat izan dutela baina arte, gutxiago, ala gehiago gustatu, eta neurrien proportzionalitatea eta gradualtasuna gauzatzeko irizpide objektibo samarrak izan direla, funtzio publikarako sarbidea bide batez, konstituzioak berak babesten duena, guztiz mugatu ez dutenak. Galdera orain da, hoien ordainetan zein da haien ordez erabiliko den neurgailua, ala ez da neurgailurik nahi, eta dena arbitraitasunaren edo voluntarismoaren esku utziko da. Horrek, jakina bere arriskoak ditu, eta nire ustez ez nola nahikoak. Arestian ezberdintasun soziolinguistikoak aipatu ditugu, bada beste datu esanguratsu bat, gaur egun aixe lortu bide daitekena, erakunde bakoitzak publiko naiz pribatu izan badaki, edo jakin beharko luke, zein hizkuntzatan zuzentzen zaizkion hiritarrak. Horrek beharren neurria ematen du, administrazioak oso kontuan eduki beharko lukena, eta ezagutzen diren datuak, nik bintzat ezagutzen dituenak, bide batez ez dira oso esanguratsuak, hainbat kasutan, dezagun Osakidetzan, esate baterako, gogorarazi behar bada, aski da kasu esatea, zenbat kasutan euskaraz hartatuak izan nahi duten eskaerak ez direla bereziki ugariak, euneko kasu batzutan eunera ere ez dira iristen, hainbat tokitan. Lehen esan bezala, administrazioa hiritarren zerbitzura dago, hori da haren funtzio nagusitako bat, edo izatearen zentzua, ez du izan behar, ez dut uste izan behar duenik, gizartearen aitzindari talde moduko bat, gizartearen etorkizuna modu jakin batera irudikatuz, bizilagun guztiak hartara bideratu behar dituena. Enplegu publikoaren inguruko politika gizartearen aldaketei egokitu behar zaio,
Ez alderantziz, alegia ez da gizartea enplegu publikoaren aldaketei egokitu behar zaiona, naiz, egia esan, hori gertatu izan den, ez, hein handi batean azken urteetan. Edozein lanpostu publiko eskuratu alizateko euskararen jakintza beharrezko bihurtzea horren guztiaren aurka joango litzateke. Proportzionalitatearen, gradualtasunaren, administrazioaren izaera nolabait kanonikoaren aurka. 16 urte edo gehiagoko bizilagunen artean, erdaldunen portzentajea oraindik ere 70% gertu baldin badago oroar, eta zenbait tokitan, Gasteizen esate baterako oraindik dago, baita 80% ere. Eta hori eguneroko erabilera arrunta kontuan izan gabe, neurri horrek proportzionalitatea, egokitasuna eta ere bidezkotasuna ere hankaz goratzen ditu, nolabait ez. Gizarteari justiziaren ikuspegiaz jantzitako begiez behatzen baldin badiogu, hiritarren bieren edo 3 laurden tokiaren arabera, enplegu publikorako sarbidetik kanpo uzteak gizartearen zati handi bat modu horretan nola imaginatzeak aztoratu behar gaitu aldez edo moldez. Esango da, esan daiteke agian, mundu guztiak du euskara ikasteko aukera, eta horrek lanpostu publikoaren ateak irekiko dizkio, etorkizunean, egunen batean. Baina jakintzaren B2 eta C1 bezalako mailak lortzeko edozein hizkuntzatan, ez da bakarrik euskaren kasua, edozein hizkuntzatan, horrek 45 urte behar eskatzen ditu, lortzeak 45 urte eskatzen ditu, betire pertsonaren arabera eta baldintza egokienetan, egunero eskoletara joateko aukera baldin badu, eta abar. Ni neu hizkuntza irakaslea naiz, besteak beste, eta badakit ikasleek muga ezberdina dituztela, bakoitzak berea, eta batzuk, egia esan ahalegin ez direla sekula iritseko maila jakin batera. Baina jokon dagona nik uste ez da zer nolako zailtasunak dituen jendeak, edo zer nolako erraztasunak ematen dizkion administrazioak kasuretan euskalduntzeko, ez? Ne ustez garrantzia duena da gizartearen zati handi bati oztopo zenbait kasutan gaindiezin bat jartzen zaiola, eta oraindik handiago bat jarri nahi zaiola, antza denez, enplegu publikorako sarbidean. Eta hori ez da gizalegezkoa nire ustean. Administrazioen jarduera nik ikusten dudan moduan behintzat, aukeren berdintasuna, irizpideen egokitasuna eta hartzen diren neurrien proportzionaltasuna mantendu behar dira beti ere, hizkuntza kudeaketari buruz ari naiz hemen, jakina, baina horiek, nolabait esan, printzipio orokorra dira. Gure araudiek, autonomia estatutuak eta 82ko legeak batez ere aitortzen dituen dituzten eskubide linguistikoak bermatzeko administrazioak egokiro antolatu behar ditu, berez eregin eta baliabideak. Horietan nabarmenena da herritarrei arreta eskaintzea bereiek herritarrek hautatzen edo aukeratzen duten hizkuntzan. Egia da horrek hainbat lanpostu publikoren perfila baldintzatzen duela. Eta horietarako euskara eskatzea nahitaezkoa dela. Ez dut uste gaur egun hori inork ukatu edo zalantzan jartzen duenik. Baina egia da aldi berean euskal administrazioak dituen postuak ez direla denak ez da urrik eman ere herritarrei arreta zuzena eskaintzeko sortuak. EAeko administrazio publikoan dauden lanpostuen artean, 160.000 inguru, iturri batzuen arabera bentzat, jakin beharko genuke zehazki zenbat diren publikoari begirakoak. Naho ez direla kopuru horren erdira ere iritsiko. Eta horrela bada, edo egoera are nabarmenagoa bada alde horretatik, gainerako lanpostu guztietan euskara betekizun modura eskatzea, eta akaso baita merezimendu gisa ere, gizartearen gehiengoaren aukeren aurka egitea da. Euskara bera akabuan diskriminaziorako, nahiz eta positibo izan, diskriminazioko tresna bezala erabiltzea. Gure estatutuak dionaren aurka bide batez. Eta horrek euskararenganako sentipen eta jarrera ezkorrak zabaltzeko bidea sendotu eta sustatzea dakar. Ez dirudi hori denik euskarari eta euskaldunei egin dakieken ekarpenik egokiena. Duela gutxi esan du kultura eta hizkuntza politikako sailburuak Ibone Bengoetxeak helburua zioen denon artean euskararen bizi berritzen aurrera egitea da eta etorkizuneko belaunaldiei hizkuntza bizia, erabilia eta batez ere maitatu bat uztea. Diario Baskon eta El Correon jasotako hitzen arabera, duela 45 argitaratutako kroniketan, ez?
gizartearen zati handi baten hurbiltasun eta atxikimendu hori lortuko bada, euskaldunok ahalduntze ofizialaren talaiatik beste jarrera bat erakutsi beharko genuke. Eskuzabalagoa, malguagoa, iraganeko militantismo zurrunetik askeagoa, azken finean, libreagoa. Baina larriena ala eta guztiz ez da hartzen ditugun edo hartu asmo ditugun neurrien bidez etorkizun posible horri egiten aldiogun kaltea. Larriena da muga eta oztopoien bitartez administrazioak era bidegabeago batean jokatuko lukela bere herritarrekiko. Ez dakit halako zerbait izan daiteke bilatzen dena, naiz ausartuko hori baieztatzera jakina. Baina kanpotik begiratuta ematen da euskara betekizun unibertsal bilakatzeko ideia horren atzean euskal administrazioa bera azken finean privilegio bat bihurtzeko ahalegina dagoela. Gutxiengo baten babesleku edo eremu pribatua, hain zuzen horrek dituen konnotazio eta ondorio guztiekin. Edozein lanpostu publikorako euskara derrigorrezko baldintza modura ezartzeak berdintasuna zauritu eta kaltetzen du nire ustean. Esango nuke ikuspegi aurrerakoi edo sozial batek ezin dituela halako neurriak begi onez ikusi. 2016an ezagutaritzetako datu batzuen arabera, bere garaian Andoni Unzaluk egindako ikerketa baten ondorioz, ibapen txostenetan oinarrituta, Euskal Administrazio Orokorrerako posaketa prozesuetan teknikari lanpostuetarako hautagaien 26%k erakusten zuen euskara maila jakin bat, egiaztatua zuen euskara maila jakin bat. Baina oposizioaren, posaketaren beranen emaitzak oso bestelako izan ziren, lanpostuen 82% hizkuntza eskakizunen bat zuten hautagaiek eskuratu zuten. Alegia, hautagaien eren batek, edo zertxo bait gehiagok, ia lanpostu guztiak eraman zituen. Edo alderantziz adierazteagatik, hautagaien bi erenek lanpostuen 8% baino ez zuten lortu. Datu horiek, Xularren eta Etxeberri Sarakoaren hitzetan berak dira bere kabuz asko gora mintzo. Pentsatzekoa da, teknikari postu ugari asko eta asko ez zirela publikoari begirakoak, eta beraz asimetria deigarri horrek ez zuela oinarririk estatutuak eta normalizaziorako legeak ezartzen duten bete beharretan, kasu honetan arreta euskaraz zein gaztelaniaz eskaintzearena. Egungo egoera ez da oso ezberdin izango, pentsatzen dut. Euskarazko arreta ematea hiritarrei etortzen zaizkien eskubideen artean dago, baina administrazioa goitik bera euskalduntzearen desioa edo proiektua auto ideologiko bat litzateke. Are gehiago, aurrera egiteko, hizkuntzak, bukatu behar dugu, ez? Minutu eta erdi. Are gehiago, aurrera egiteko hizkuntzak behar duen gizartearen atxikimendua, arestian aipatzen nuen ez da bide horretatik lortuko, haren zati esanguretxo bat hizkuntza bat jakiteak ematen dituen aurreratatik urrunaraziz eta edo zuzenean hortik kanpo utziz. Gure gizartearen zati horrek, eta gehiengoa da oraindik ere, bere burua marginatuta ikusten duen heinean, ez da euskarara hurbilduko, eta hurbiltzen bada bere burua horretara behartuta ikusiko duelako izango da, ez nahita, bere gogoari erantzunez egin duelako. Egoera horrek ez ditu hiztun gehiago ekarriko. Euskararen erabilera ez du indartuko. Lanposturako sarbidea ematen dion euskara agiria euskaratu bezain pronto, egindako ahalegin behartuaz azkar ahaztu, eta gaztelaneara joko du segituan. Jaurlaritzako eta beste edozein erakundetako pasilloetatik goiz batez ibiltzea nahikoa da, beharrak ala moduz euskaldunetako langile tituludunek, berri bai, gaztelinea zein lasai ongi eta gustore hitz egiten duten ohartzeko. Bai, Igartua jauna, gero beste aukera izango duzu, nahi baina duzu bigarrengo txanda batian. Bukatzeko, ez da? Bukatzeko, hori da. Bai,